Naiz irratian, bigarren kafea. Ehuneko 80ko arrakasta duen txerto bat sortu duela esan du Pfizer lauratigi estatu batuarrak. Datu horiek baieztatu ezkero, gu urte honen amaieran antidoto horren 50 milioi dosi banatu ahal izango liratekeela kalkulatzen dute. Txerto bakoitzak 2 injekzio behar ditu eta beraz, 20 milioi pertsonak eskuratu ahal izango lukete. 2021erako 1.300 milioi dosi sortzea aurre ikusten dute. Hirugarren faseko probak egin berri dituzte, txertogaiaren toksikotasuna, immunitatea sortzeko gaitasuna eta nahi gabeko kaltelarriak aztertzeko. 43.000 pertsonek parte hartu dute proba hauetan. Hori bai, konpainiek ohartarazi dute ikerketa oraindik amaitu gabe dagoela eta behin betiko emaitzak izan arte itxaron egin beharko dugula. Osasun agindariek esan zuten 50%ko eraginkortasuna lukeen txerto bat onartuko luketela. Beraz, txerto honen eraginkortasuna baieztatzen bada, emaitza espero baino hobea litzateke. Bai, Tedros Adhanom munduko osasun erakundeko zuzendariak esan du pandemiari aurre egiteko inoizko elkarlan zientifikorik handiena ematen ari dela munduan. Donald Trumpek etxe zuria utzi eta hasi dira berri onak iristen Amerikako estatu batuetatik. Dave Bieter Boiseko alkate izan zenaren hitzetan, 2 egun nahikoa izan dira aldaketa etorri dela nabaritzeko. Etorkizuna da oso garbia, oso akilea, oso ondo dago. Noski, Trump bera, ez dakit, onartzekotan den emaitzak, uste duzu azkenean Jon Telleria lankideak galdetu zion? Bai, ikusiko dugu, baina 2 egun izan dira da bere alaxe jendia aurrera dugatzen da Trump nahi ez joango da. Ikusten da desberdin jasuna hori da 2 egun gero. Hortxe ba, David Bitterren hitzak. Pfizer Viagra egiten duen laborategia da, ezta? Bai, hori da. Jesus, lehenengo Viagra sortzen dute eta gero COVID-aren aurkako txertoa. Juergarako gogolatza dute bertako zientzialariek, Juerga Bolivian dute dagoeneko joan zenetik urtea betetzen den une honetan Evo Morales bere herrialdera itzuli da. Atzo arratsaldean Argentina eta Bolivia arteko muga oinez zeharkatu zuen estatu kolpearen ondorioz herrialdetik ihes egin zuenetik lehen aldiz. Mugan ongi etorria egiten lehenak mehatzariak izan dira, buruan kasko bat jarri diotenak. Ondoren Bilazon herrian milaka lagunek egin diote harrera. Hurrengo egunetan Bolivian zer bira bat egingo du Moralesek. Hay que llenar de alegría. Yo digo 3 fiestas. 1, hermano Lucho David, presidente, felicidades. Segundo, Evo, Álvaro, todos los refugiados detonando en Bolivia, otra fiesta. ¿Y la tercera fiesta de qué es, díganme? No, se equivocan. El gringo que nos dio golpe el año pasado, ahora nos damos golpe al gringo de Estados Unidos. Hortxe referentzia garbia Donald Trumpi eta dena lotuta Amerikar kontinentean. Eta berri honak Azerbaidjandik ere, bakeituna sinatu dute Karabak garaian. Armeniak kontrolatzen dituzten hainbat eskualde Azerbaidjani itzuli beharko dizkio urtea amaitu baino lehen. Besteak beste, Agdam, Gazak, Kelbaiar eta Latxin. Baina berri txarrak ere ipatu beharko ditugu Saeb Errekat paeko idazkari nagusia hilda koronavirusak jota. Israel eta Palestinaren arteko azken hamarkadetako bake elkarrizketetan negoziazio taldeko buru izan zen. Eta Ken Spears, eskubidou marrazki bizuenen sortzailea ere zendu da, 82 urte zituela. Ze berri dugu, gaur eskubidu, zerrote datorkigu, hortxe zaudezu, behar zaitugu, gaur eskubidu. Ze berri dugu, hemen zaitugu, zerrote datorkigu, berton zaitugu. Eta gaur, azaroak 10 memoriaren eguna da.
Gogora institutoak, hau da, memoriaren bizikidetzaren eta giza eskubideen institutoak antolatzen du egun hau memoriaren ahalmen pedagogikoa balioesteko. Eusko Legebiltzarrean zuontzia piztu dute egun onerarira. PP eta Vox ez beste alderdi guztietako ordezkariek parte hartu dute. Bakearen eta garapenerako zientziaren munduko eguna ere bada gaur 2002 urtean ospatu zen lehenengo aldiz eta aurtengo leloa zientzia gizartearekin eta gizartearentzat horixe da leloa bera. Eta jaiotzak ere aipatu beharko ditugu. Euskal kirolari asko gaurko egunez jaio ziren. Amets Txurruka bizkaitar txirrindularia, Alain Barron arabar futbolaria, Borja Mendia bizkaitar saskibaloi jokalaria eta Jon Ram bizkaitar golf jokalaria adibidez. Musikariak ere, gaurko egunez 1957 Greg Lake jaio zen ingeles, abeslari, abesti egile, baxu jotzaile, eta gitarra jotzailea Emerson, Lake and Palmer taldearen sortzailea izan genuen bera. He had white horses and ladies by the score, all dressed in satin and waiting by the door. Ooh, what a lucky man he was. Ooh, what a lucky man he was. Erakutsi ditzagun gure katilloak mesedez. Erakutsi. Bera ze tamaina, ze proportzio desberdina bat eta bestearena. Gehiago behartuko izango da. Ni kafea, gutxi eta motz. Horrela behar dela iruditzen Eta ona. Eta gaurko egunez jaio zen Ennio Morricone, italiar zinema musikagilea. Besteak beste, Il Buono, Il Bruto, Il Cattivo, Days of Heaven, The Mission, Cinema Paradiso, The Untouchables, edota In the Line of Fire filmen soinu banda egin zuen. Aurtengo uztailean zendu zen. Gaur zinema oso presente izango dugu. Zinebi jaialdiari buruz hitz egingo dugu. Bilboko dokumentalen eta film laburren nazioarteko jaialdia. Vanessa Fernandez jaialdiko zuzendaria elkarrizketatuko dugu. Imanol González Gurrutxaga ere elkarrizketatuko dugu. Bera azken film laburrak Zinebin hartuko du parte, bertan lehiatuko du. Eta gaur Juan Ignacio Artxuaga itzuliko da gurera. Aurrekoan bikingoetaz hitz egin zigun eta oraindik buruan bueltaka daukagu gaia. Eman du zer esana, gaur Euskaldunon jatorri paleolitikoaz arituko gara. Baina saio hasteko Javi Riberok Ama Tabernak eta White Note fundazioak elkarlanean prestatu duten ekimena aurkeztuko digu. Gauza asko kontatzeko eta denbora galtzeko moduan beraz eskabiltza, gaur azaroak 10 ditu, Javi Ribero estudioan dugu, Guaino delkarteko Ainar Hernando irudiaren eta uinen bestaldean, eta asteartear da, beraz asteartear da. Ongi etorri guztioi! Hori da muturra izatea, akats batetik zerbait sortu nahi izatea. Zuekin, Maitena Salinas. Arratsaldeon Euskal Herria. Etxean azken kontaketa dagoeneko martxan duela Goiuri Ezeiza. Kaixo. Eta gurekin estudioan da, oraindik agurtzeko ordua ezkenuen, baina bagenuen gogoa bera ikusi eta entzuteko Javi Ribero, arratsaldeon. Bai, etorria, Bauan, garaia, Bai. Lotxik ez dakak. Bai. Juan pentsatzen zure maite duta Javi Ribero, ze estudian egonda, segituan helduko dio gorri. Ainar Hernandok ere maite duta prestatu nahi balin badu, aukera dauka. Eta Ainar Hernandok pentsatuko du zer da maite duta. Lasai, gero denbora emango dizugu.
Ba, ongi etorri entzuleo Inaiz Irratiaren sintonian bigarren kafe, arratsaleko 4:11 gauz asko kontatu ditugu, batzuk egiak, besteak akaso ere bai, edo ez, nor daki, saiatzen gara egia kontatzen, baina noski egia oso kontzeptu erlatiboa da. Gaur asteartea dela ere, erlatibo xamarra da bezala, baina astearteko saioa astear dela hori garbi geratu zaigu. Asteartear gara gaur ere eta guztioi gure ongi etorria bigarren kafera. Maite duten tartean murgildu behar dugu eta noski, saioa hasieran gurekin dugun edonori ematen diogu aukera bere maite duta plazaratzeko, baina dagoeneko entzuten ari zaigun eta agurtuko dugun Ainara Hernando Guainote elkarteko kideak ez daki oraindik zer den maite duta. Beraz, asteko arratsaldean eta ongi etorri Ainara bigarren kafera. Bueno, entzuleren bat ere, akaso despistauta dabil, maite dutak zer dira. Bueno, saio bakoitzaren haseran, egunero eta ez pentsa, batzutan kostar egiten da prestatze hutsa, guk aipatzen dugu maite dugun zerbait. Izan daiteke edo zer gauza. Maite dugun usain bat, maite dugun sentsazio bat, maite dugun oroitzapen bat, maite dugun berri bat, maite dugun abesti bat, bueno, gauza asko izan daitezke. Beraz, Ainara zula sai, guasiko gara, eta amaierarako animateko bazina zure maite duta esatera, ondo, bestela ere, ez zaiek eskatu, ez dugu kozkik egiten eta. Hau kantutzarra Maitena Salinasek aukeratu duena gaurko saioa azteko, Merci mi. Atzokoa. Bai, ez da? Hau duela gutxikoa da, bai, baina edo zinek aitzen dugula ere, zerbait sartzen zaizuela barrenean, da ezin dezuela, ezin dezueki dituela ritmo eramatearena, edo. Hala ere, da, natural. Nik uste dut Maitena musikarekin gertatzen dela halako irizpide politikoago batzukin edo askotan feminismoaz ari garela, ez? Nola epaitu iragana eta badaudela gauza batzuk noski orduko ikuspegia eta ez, eta badaude ideia honak ondo zahartzen dutenak eta gaur egun inork heldutkela eztabaidan jarriko inongo ikuspegitik ere. Eta musikarekin ere antzeko zerbait pasatzen da. Momentuan ondo ekoiztutako eta ondo egindako kantuak urteak pasata ere ze fresko dauden, ze kantuanak diren, ez? Eta gainera ez da laia bakoitzaren gustuaren arabera, alegia ondo egindakoa nabaritu egiten da. Kafe ona bezala, musika ona, azkenen badu ikutxu bat, badu arima bat, ez? Norbera jartzen du zerbait betirako. Ez da bai da daiteken zerbait da, baina uste dut gehienak ere nahiko edo zuengo ginatekela honetan. Bueno, Maitena, zure maite dut kontatuko diguzu azteko? Esain beste gauza maite ditut, benetan, etortzen ez gainean nere burue, beira, pakizuzen maite dudan, ontsi esangoet, ontsi proietait. Maite dut nik nere burue sorpresa zarrapatzea. Eta nola egiten da noi? Takit? Baina ontsi egin dut. Bai, esatezula, gustatzen zait improvisatzea, irutzen zait bizitzan, bai, disiplina euki behar da, orden bat euki behar da, baina gauza ederrenak, instintotik ateatzen dien hietako adiez, senak esaten dizu batekoan zerbait iteko, eta, zure benetako tasunatik egiten dezunean, dena ondo ateratzen da. Goiuri, ontzat emango diogu maite dut hau? Bai. Goiu. Improvisatua, Improvisatua. Bai. Aste arte ez dakizte esan du, no? Hori izan da, nahi gabe, akats bat. Zuri, eta izo inoiz pasa, oinez joan, zerbaitekin trabatu eta erortze hori ekiditu nahian, bapatean hola oso elegante eta dena disimulatu nahian, bapatean oso keinu pompoxoan. Ez zula hartzen, baina ateatzen zia hola irosa bezala. Hoi ez da inoiz elegantea. Ez. Inguruzko guztiko hartzeia. Ez zu saiakera egiten disimulatzen. Saiakera bai, saiakera. Neri ere gauza bera izan da, ondo ez da atera, baina saiatu naiz aste arte arroni. Barre huitzen dutela, ezin dut, saiatzen nahi disimulatzen gorputzagin da gero bapaten ikio. Kriston, ez da parre algara botatzen dut akitxo, izorratuta. Goiuri ez da zure maite duta zin da? Nere maite duta da, ordu txikitan esnatzezeanen, edo ezin dezunen lo hartu, eta etzeanen bakarra esna da ona. Hau da, mugikorraren beste aldean, norbait da honen esna, beste herrialde baten bizialako estordutegi batekin, edo zu bezala lo inezinik daolako, eta orduan etzeanen bakarrik sentitzen. Hoi maite dut. Eta norbait bereziki? Hor dagoena? Ez, eski gaur pasa zaitez. Hori ja, oso aldera gotu. Ez improvisatzen nahi naiz. Ez, gaur esnatu naiz goizegi, ezin nolako loin, eta pentsatzen, sustazin berdet nik guain, eta derrepentemente, hortxe zeon WhatsAppean beste pertsona bat esna baita. Eta maite duz pertsona hori baita. Bueno, entzuleak ari zaizkigu idazten, Inauta Arriaga Barreinak dio ebaki bat, guk gustora jarriko genizuke, baina ezin guk jarri. Eta
Ez gu bakarrik, tabernari askok ere gustora jarriko lizukete, inot, baina eurek ere ezingo dute. Beraz, etxean jarri barko duzu eta gu saiatuko gara goxatzen hori bai soinua, kafetegiaren doinua badu hemen, Eta ez dut kasualidadez jarri, nik nire maite duta kontzeptu bezala tabernari edo eskini nahi diodalako, eta ez hainbeste azken egunetan izan ditugun eztabaidatik planteatuta, hor, bueno, nahiko ados uste gaudela denok, eta nahiko bidegabekeria ikusi dugula gertatu den hau, gero eztabaida daiteke, premiazkoa zen, etzen, beste gauza batzuk ere premiazkoak izanik gertatzen ez diren, baina ez dut hortaz hitz egin nahi, gaur gertatu zait, Donostian, goizean, lehenengo orduan joan behar, lagun bat hurbiltzera bertara, gauz batzuk egin bartzituen, eta, bueno, bukatu bitartean ordu batzu pasa bartzuten, eta bertan nintzen zai bueltan ekartzeko, eta konturatu naiz, bai ordenagailua eta gauzak hartu ditu dala, baina Donostian euria ari zuen, eta non aterperik hartu, non kafetxorik hartu, non lan egin, non egon, non goxatu, eta pentsatu dut, ostras, tabernek badute, gotorlekutik, badute elkartze txokotik, kobazulotik, babesetik, askotan kafe baten truke zenbat zerbitzu dauden baten eskura. Komun garbi bat, komertxazio bat. Hau ere askotan behar izaten dugu. Tabernariek ze psikologia lanak egiten dituzten askotan. Oso trebeak dira. Kalefazio bat, aterpe bat, ez? Gauza asko dira, eta konturatu naiz, gainera euritan zen hiri batean, eta gure Euskal Herri maite eta berde honetan euri askotan egiten du, zer egiten du egun hauetan lanean ari den orok, banatzaileek, kalian lan egite dagokienek, etxetik kanpo lan egin eta gauera arte itzuliko ez direnek, epeltzeko, goxatzeko, aukerarik gabe, eta esan dut, ostras, hemen ikaragarrizko errealitatea dago askoten ikusten ez duguna. Nik uste dut gure etxeko saloia gizarteratuta izango liratekela, ezta? Nola gure, ez dakit, bai, eta gure goxatzeko toki horiek edo arnas pixkat hartzeko, edo ez dakit, arnasa eta hausnarketak egiteko tokiak dira, bai. Bai, gauz asko gertatzen dira tabernatan, eta tira, elkar ikusiko dugu berriro tabernetan, etzen hau helburua, maite duta benetan leku hoiei eta hor gertatzen zaizkigun gauza guzti hoiei, baina bide batez hemendik besarka da estu bat, tabernari eta ostalari zareten guzti hoiei badakigulako, zoritxarrez gaizki ari zaretela pasatzen, baina itzuliko da eta gore itzuliko gara, hortan ere badakigulako tabernetan gozatzen eta bizitzen. Beraz, besarkada bat denoi, eta zuri ere, Javi Rivero. Arratsaldeon, zure maite dutagatik ere galdetu behar dizugu, noski? Pila bat entzutena initzazioela, pila bat okurritu zaizkit, baina, lehen da bizin maite ditut nire bezeroak, ez? Ostalaritzak bezeroak, beraiek gabe ezpaikia ezer, eta geho, betu, gaur, asteburun pasaztaiten gauz bat, bota esente eman dizkiotena, eta maite ditut, guain etxetik etxeakako zerbitzu eken egiala, etxetik etxeakako minutu gutxioitan kotxen pasatzen duten minutu hoik. Ez? Hausnartzen, irrati entzuten, musika entzuten, benetan, aurpegi bat ikusi, ze pozakin jasotzeuen azkenen berdinagoaz ez, maite dituterako nere bezerok, behien aurpegiekin urrengo etxeaino jute horrek, ja automatikoke irribarre bat ateatzeit, ez? Urrengo eskari entregatzeko, eta hoi, minutu egin maite ditut. Zederra. Bueno, ari gara, emititzen, YouTube, Twitter, Facebook, Instagrame bai, Instagramen eta baita Twitchen ere, eta gure sare sozialen arduradun nagusia Goiuri da, eta hemen iritsi da mezu bat Goiuri. Wanna become famous by followers, primes and viewers on... Ari zezkigu, espameatzen pixki. Ui, ama. Twitchen hasi ginean, ez dut uste follower asko ditugunik, baina hori ez da gutu. Aizu, gure jarraitzaileak dira benetakoak ez ditu erosten. Hori da. Dazkau fansak benetakoak, aizu. Hori da. Idazten digute, Eñaut-Arriaga barreinak bezala, ebaki bat nahi duela. Horrelako gustatzen zaizkigu, edo atzo, zuriondo genuen Tade Urkola bezala. Kanari Herriletatik, Lantzarotetik entzuten gaituena. Edo Marcos Tebi bezala, Argentinatik entzuten gaituela. Hotzaiek maite ditugu eta baita noskiemen gertu entzuten gaituzuenok. Segituan murgilduko gara, Guainot eta Ama Tabernak elkarlanean proposatu duten egitasmo horretan, baina Ainara Hernando, ez dakit animatuko zaren, zure maite duta plazaratzea. Animatuko naiz. Venga, zein zure maite duta? Bueno, nik aurre esango nuke maite dudala resilientzia edo oso modan dagoen hitz hori, ze iruditzen zait, bueno, Javi eta bere lankideak, ez, Ama Taberna horren eredu oso indartsua dala, ez?
egoera honen aurrean, eta gainea, 15-etik 15 egunera aldatzen doan egoera honetan, beti aurkitzen dute egokitzeko modua. Eta, bueno, guretzako eredu bat dira, eta, bueno, maite dut beraien resilientzia. Amos Liren White Up For Me honekin amaituko dugu maite duten tartea, eta segituan Ainara Hernando eta Javi Riverorekin aurkeztuko dizuegu eurek plazaratu behar duten egitasmo berria. Lately I've been thinking of all the losing that I've done in love. And when she steals my sweet caress, please fill me in your emptiness. Wait up for me. Wait up for me. I'll be coming home, so you don't have to be here. Wait up for me. Wait up for me. I'll be coming home, so you don't have to be here. Keep calm and bigarren kafea. René, ven, vamos a estudiar. Sí, te voy a hacer una pregunta. Tú me la contestas. ¿Con qué partes del cuerpo jugaban pelota los indios taínos? René, contéstame. Sí, es fácil. Atiéndeme, mírame. ¿Con qué partes del cuerpo piensas? Asmo handi batez jaiotako fundazio txikia da. Why not gaixotasun naiz nahaste mentalak dituzten pertsonen eta haien familien bizi kalitatea hobetzea dute helburu. 2010 urtean ekin zioten lanari, aisialdiaren arloan laguntzeko asmoz. Psikoarekin zerikusia duenak beldurra eragiten omen du. Ezer gutxi ezagutzen den alorra. Eta izua eragiten digunez, usatu ere egiten gaitu. Eta urrundu egiten bagara, nekez jakin dezakegu zer egin eta nola lagundu. Hori egiten du Guainotek. Gerturatu, hurbildu, galdetu. Pertsona horiek eta euren senideek une osasuntsu eta goxoak bizitzea, ahalbidetzea, hori da euren helburua. Hor baita beharrik handiena. Zoritxarrez gaixotasun mentala duten pertsonek, beren gaitzaren marka hori badaramate oraindik gure artean, estigmatizazio hori bizi da eurekin. Bizitzan zehar maiz jasan dute lagun artean eta oro har gizartearen errefusia. Erotzat hartuak izan dira. Hitz batean, gizatasuna kendu egin zaie. Horregatik haien alde martxan jarritako edozer eragingarri zaie, ilusioa berreskuratzeko lagungarri. Sarritan, sintomen, tratamenduen, ospitaleko sartu irteren, segida luzea kalarazitako ilusioa berreskuratzeko lagungarri eta horrek ahaztuak zituzten edo zituztela ere etzekiten. Gaitasun eta ahalmenak berraurkitzen laguntzen die. Eta hortxe dago, Why Not proiektuaren zeregina, orokorrean aipatuta behintzat. Jende horien bizikalitatea da maizegia ahaztu egiten dena eta Why Notek horixe gogoraztean jartzen du bere alegina. Laguntzeko aukera baduzu laguntza eskatzea ere, eta zergatik ez duzu bada egingo. A veces ya no quiero estar aquí. Me siento solo aquí, en el medio de la fiesta. Quiero estar en donde nadie me molesta. Ainara Hernando aipatu dugu lehen ere Why Noteko kidea dugula gaur gurekin, baita Javi Rivero bera ere, orain berriz ere Ainara ongi etorri, aipatu dugu Why Noten ekinaren halako irudi bat edo hori marrazten saiatu gara hitzez. Hortik ari zarete lanean, baina horretarako gauz asko eginez, aisialdirako planak, irratsaioak, osasun orokorrerako planak proposatzen osasun mentala lantzeko noski, senideekin elkarlanean, ez duzu erronka makala, baina egia da, esan daitekela erronka hortan urte hauetan guztietan lortu dituzuela, zuen konkista txikiek. Bai, hasi ginen pixkanaka eta bueno, pozik gaude, ze orain, bueno,
justo aurten urte arraro honetan 10 urte bete ditugu, ezin izan dugu behar bezala ospatu eta gogoratu, baina bueno, bai, aldaketa asko eman dira denbora honetan, gehien bat estigma aldetik, ez da, hontan lanean hasi ginean, oraindik nahiko izkutuan zegoen gai bat zen, pentsa aldizkari bat egiten dugu, eta bueno, hasierako argazki haiek aurpegi guztiak pixelatuta ziren, guzti horretan pixkanaka pausoak ematen ibili gara, eta bueno, gaur egun esan dezakegu beren gaixotasuna edo, harrotasunarekin daramatela askok. Lan egiten duzue esparru askotan, eta noski jakin ere badakigu urteak bat direla, ez dakit, 6-7 urte, irratsaio bat ere egiten duela, Guainote elkarteak, beraz badugu zerbait gure artean amankomunean, horrek ere laguntzen die, ze, bueno, gaixotasun horiek edo arazo mental horiek dituzten pertsonek egiten dituzte irratsaioak Ainara, eta gainera horrek ere pentsatzen dut ahalduntze eta indar bat ematen diela, ez, euren kabuz egindako lan horretan. Bai, azkenen irratiak gauza ezberdin asko ematen dizkigu. Alde batetik zuk esaten dezun indartze hori, beraiek aukeratzen dituzte gaiak, beraiek bideratzen dute tertulia, dana guk soinu maila mugitu besterik ez dugu egiten, eta gero programa editatu, eta bar. Orduan, batetik hori. Bestetik, bueno, Guainotera etortzen dianekin irratsaioak egiteaz gain, ingresatuta dauden lekuetara ere joaten gara irratiarekin. Irrati biltaria da. Orduan, Usur Bilgo sendategira, ospitale ezberdinetara juten gara, eta modu horretan, han ingresatuta dauden bitartean nolabaiteko leio bat ematen diegu kanpora, ez? Beraiek nahi dutena kontatzeko, eta modu horretan ere, bertan ezagutzen gaituzte, eta behin ospitaletik ateratzen direnean, egin dute nolabaiteko zubi bat gurekin, gurera etortzeko, ez? Beste ekintza batzuk egiteko. Eta bestetik, irratiak aukera ematen digu, gure gizartean dauden agente pila batekin elkarlanean aritzeko. Pentsa, guk adibidez, irratiarekin urtero Donostiko zinemaldian parte hartzen dugu. Pelikulak, akreditatuta, juten geha, irratiarekin, pelikulak ikusten ditugu, gero pelikula horiei buruz hitz egiten dugu, eta, bueno, zinemaldia esaten dizudan bezala, beste hainbat ekintza, ez? Eta beste hainbat jaialdi, orduan, bueno, muturra sartzeko beste modu bada. Ekitaldi solidario asko burutzen dituzue urte guztian zehar, bueno, finantziazioa lortzeko eta lan horrekin jarraitu izateko, eta uste dut hor agertzen dela Ama Taberna eta Ama Tabernako Javi Ribero gure ekuazio hontan, baina kontat izagula Javik nola ematen da lotura hori Javi Ama eta Guainoten artean? Nik esan nuke lagun komun baten bitartez izan zala, gu etxerako zerbitzua martxan jarri genuen lehendabiziko olatu, pandemi garai hontan, eta lako baten, gure hornitzaia dan eta kasualitatez Ainaran laguna dan gure lagun batek esan zigun, Ainarak eukitzula, Ainarak eta Guainoteko lagunek eukitzutela gure proiektuan berri, eta okurritu zitzaiela gure formatua ikusita, urtero egiten zuten koktel, igual Ainarak azalduko dizue hobeto, izan zitekeela aukera bat, oain jendea bildu ezin den garai hontan, jendean etxetara ospakizun egun hau helarazteko, ez da, gure formatu horrekin eta gurekin elkarlana sortuz. Ze gertatu zen, elkarrez hautzeko eguna jarri genula eta sintonia horren hona izan zala, esan, zerbait jaundigoa egiten saiatuko geha, ez? Ez teia gehatu bakarrikan gu Guainotentzako zerbitzu bat eman eta guazen proiektuak elkarlan hontan ezautzera ematea eta guazen bata besten indarrekatikan aprobetxatzea pixkat jendeai ezagutarazteko norbeak iteun lana eta ikusteko pandemi garai hontan elkartzeak dakan onura hoi, ez? Ez gaudela bakarrik, alegia, guen gehoz eta isolatu gauden momentu hontan, guazen mezu positibo bat helaraztea jendiai. Ni uste tortikan, hoi izan dela bidea, guen arte, baina, Ainarak ez dakit ze iripenokiko, baina. Bai, kontua da, guere biltzala, urtero egiten dugun afari bada, hori, fundaziorako dirua lortzeko, eta, hortan gen biltzan, izketan, urten ezin izango zala egin, bat eta beste, eta, kide batek esan zuen, eta gian zerbait bakoitza bere etxean, eta batek bere etxean esan,
Nei burura etorri zizkidan ama tabernakoak eta bar, eta izan zen, bueno, denen arten nolabiteko, bueno, inspirazioa eta bueno, bardun elkarrekin dakagun lagunari esan nion komentatu iezu, igual ideia bat proposatzen diagula, eta bueno, segituan baietz esan zuten, juteko, kontatzea, eta bueno, lehenengo momentutikan zoragarria izan da beraien implikazioa guretzako. Horre proposatu duzue, afari edo otordu solidario bat esango dugu, ez da Javi, ez da afari izan berri. Zenbat, oraintxe, plazer hori hartu nahi dut, menua irakurtzeko. Irakurtzeak berak, nik uste guztua eta guzti ematen duela hoban, baina ze iraupenarekin edo ze denbora tartean eska daiteke hau? Guain hasita, gaur egun dauneko ja eskari gutxi batzuk bauzkeu, eta azarako 27tik 29 bitarten eguerdi edo gauen kontsumitzeko aukera ongo alegia guk banatuko diteu eskarik egun hoietan goizez, baino eguerdin edo gauen kontsumitzeko aukera izangoa. Alegia, azarako 27 bitarte eskarik itxeko aukera ongoa. Agian egun baldenago itxiko du epea kontrolauta eukitzeko, baino egondikan epea dago. Beraz, argitze aldera, bazkari edo afari solidario hauek, azaroaren 27, 28 eta 29 dastatzeko izango dira. Ostiral, larunbat eta igande hortan, baina eskaerak dagoeneko egin daitezke, eta pentsatzen dut, ama tabernak eskertuko duela, eskaera horiek lehenbailen egiten badira, aurrik uspena zaritzeko, ez da? Antolatze aldea, gutzako, lehenbailen geoz eta lehen eskatu hobeto, baina, bakigu ez diela egunik erresenak, informazio pilega jasotzen horratikan hartu dugu hilabeteko epe bat, ez jendeare bai, denboakin antolatu alizateko, eta, jende animatzez, gauza politia, eta denboakin inda, mezio antolatze hortako. Beno, menuan, kroketak, apakandu entxaladila, olagarroa barazkitxoekin, ointxoak beren pilpila eta trufarekin, eta masaia gixatuak fuarekin. Eta, postrean, txokolatezko suflea ur kremarekin edo urren kremarekin, eta torrada. Eta prezioa pertsona batentzat, 38 eurokoa, bikotean edo bi pertsonentzat eskatuta, 70 eurokoa. Honekin Guainot eta Amara tabernaren arteko elkarlan hontan, lagunduko duzu aipatu ditugun Guainoten egitasmo edo proiektu guztietan lan egiten eta behar duten diru hori ere biltzen. Eta eskariak hemen ikusten dugu amataberna.net/Guainot /ama, hori, zuen webgunean, eta bestela ere, besterarik badago, eskaera egiteko. Bertan eros daiteke zuzenean. Bai, errexen hoxea azkenen gutzakore berriaz, eguain arte bai WhatsAppetikan, da telefonotikan atxu gaino, guain gontan erabaki genuen eraik azkarren azala, norbeak eros dezala, gaur egun internetetikan ikian erosketa baten modun, baino gure web horrin. Hori da, beraz, amataberna.neten, hortxe duzu errex ikusteko eta eskatzeko. Zekimen ederra. Oso ederra, ipatu behar dugu, ez dela bakarrik gozatuko duzuena, entzule batek esan digu, ama tabernaren platerak mundialak. Bueno, zin egin dezakegu bai. Zalantzarik ez daukagu. Baina, dastatzeaz gain, bada arago doan zerbait, alegia badakizue, afari hori egiterakoan, otordu hori egiterakoan, zuek gastronomikoki gozatzeaz gain, Guainot fundazioarekin elkarlanean ere ari zaretela, eta zuen aletxoa eskaintzen ari zaretela hortarako. Ze, pentsatzen dugu Ainara, zuk aipatu duzu lehenago ere, markatu, Einaute Arriaga galdetzen digu, inigo eta konpainia zuek eskatuko dezue, ez da? Jakina. Jakina, Einaute galdetzea ere. Guk, gu daukego olako behar bat, gure buruari ezarritakoa, ama tabernara oso tarteka joateko. Ze, maizegi joaten bali magara, hartzen dugu olako joera bat gero hortik ezin ateratakoa, eta goiurik bereziki amako kroketekin badauke adikzio puntua. Baina ez esan sekretu guztik. Baina proba dezatela, gaina menuan kroketak daude. Horrela ulertu dute. Hor aukera badago. Ainara galdetu behar nizun, aipatu duzuzuk aurtengoa urte berez izaten ari dela guztiontzat noski, hortaz ari gara egunero nahi gabe ere, baina aurten ere ari zarete ekimen pila antolatzen, Guainoteko erabiltzaile guzti horiekin aurrera proiektuak eta ateratzen, eta beharrak hor jarraitzen duela, bereziki aurten badelako, sozializaziorako, aixialdirako, oso urte zaila eta pentsatzen dut horrek ere erroka bereziak planteatu dituela, ez? Bai, baina gozat esango dizut, etxean sartu ginean dena konfinatuta eta, gogorra, ez? Batean inoiz bizi izan ez dugun egoera bat bizitzea, ez? Nik uste, Guainoteko erabiltzaileek gu baino asko zobeto eraman zutela. Beraiek ohituta daude isolamendu hortara.
ohituta daude bakarrik sentitzera, ordu asko etxe barruan pasatzera. Orduan, beraientzako, bueno, etzan atsegina izan, baino bat askorentzat ez da izan urruti egondan egoera bat. Orduan, nik uste dut... Ez da? Zer, markatu? Zoritxarrez deskarmentua badutela, Hori da. horretan, eta badugu zer ikasia bereietaz, ez Hori da, bai. Momentu askotan, lekzio bat eman digute, bai. Eta, bueno, guk ahal izan duguna egin dugu. Hasiera batean, denak etxean egon behar genunean, WhatsApp talde handi bat sortu genuen, eta bertan, bueno, pues, ariketak bidaltze genizkien egiteko, eskulanak, platerak sukaldatzeko proposamenak egin, eta gero argazkiak bidali, bideoklip bat grabatu genuen denen artean, bakoitza bere etxean, bueno, olako gauzak egiten. Eta pixkanaka irteteko aukera egon zenean, bueno, ekintzak kalean, erakusketak ikustea jun, petanka hondartzan, erlajazioa parke batean, eta ja urritikan ja gure txokoan gaude berriro, eta, bueno, talde oso txikiekin orain, eta, bueno, ikusten egoera norantz doan. Ainara, egongo da pentsatzen dut pertsonik edo familirik orain entzuten ari direna, eta akaso etzekitela why not, ez? Egiten duzuen lan hori hor zegoenik. Nora jun behar dute edo nora deitu, nora akaso gerturatu, zueko beto ezagutzeko? Bai, gure webgunean sartuta hor daukate helbidea, telefonoa, posta elektronikoa, nahi duten moduan gurekin harremanetan jarri daitezke. Egun normalen proposatzen dieguna da etortzeko, behintzat behin, lekua ezagutzera, jendea ikusteko, ondo azaltzeko guk zer egiten dugun, eta gero erabaki esaten, etorri nahi duten edo ez, baina hori, Gros auzoan gaude, Donostin, beraz, bueno, norbait gertu baldin badago eta kuriosidade baldin badauka, begiratzea eta etortzea. Fundazionwhynot.org. Hori da. Jendaiak jakin dezan. Informazio guztia beraz beraien webgunean, eta baita Ama Tabernaren webgunean eskari hau nola egin, nola egin oso horreza da, sartu eta egin, besterik ez duzu egin behar. Azaroaren 27-tik 29 dira bitartean, Whynotekin eta Ama Tabernarekin otordua egiteko, ez dakit konpromisoa, baino gonbidapena behintzat eta proposamenak guk luzatzen dizuegu, eta plazer baduzue, plazerra izango duzue. Javi Rivero, egongo gara lasaiago, kontatu beharko diguzu, ze Ama Tabernako kideek martxan jarri dituzte beste hainbat egitasmo. Ez dira garai onenak, baina zuek txarrenari ere onena aurkitu diozu. Aurra beti, beste egetzaigu behatzen da, aurra beti. Bueno, nahi duzunean, Javi, etorriko zara berriro gure gana. Desiatzen, no? Etxekoa bazara. Bueno, aberkieran, Baina, batez ere guk lanean jarri aurretik, kontatu behar diguzu zertan zareten beste proiektu guzti horietan, eta kontatuko diguzu. Baina, orain aurrera egin behar dugu, segituan Juan Ignacio Artxoaga izango du gurean, eta Euskaldunok paleolitiko garaiarekin dugun lotura horren inguruan, ez da gizte kontatuko digun. Egiazko. Aurrera egingo dugula, eta eskertu behar diegula bai Javi Riverori eta baita Ainara Hernandori ere, batetik egitasmo hau gauzatze hutsa, gauza ederra delako, eta bestetik guretzat hartu dizuzuen minutu hauek, hartu duzuen tarte hau, benetan eskertzen dugulako. Ainara, atera daia ondo, eskari asko egon daitezela, baina batez ere jarrai dezazuela, aurten egiten ari zareten lan guzti horrekin, eta aurrera gore bigarren kafean hartuko dugu berriro, nahi baduzue, kafea eta azartea, zuekin. Proiektoien inguruan hitz egiteko, irratxa horren inguruan aritzeko, benetan gauza ederra. Nasketa bat. Hori da. Kafea, gehi Whynot, tabernak, bazkari jarrita. Ez esango zenuke, honen aurrean goiuri, zu oso anglofila zarela. Whynot? Ainara Hernando, mila esker, eta nahi duzen arte, eskerrik asko. Javi Rivero, zuri ere mila esker, hor gertu izango zaitugu, baina esan dakoa, ea lezer ikusten dugun elka. Plazerrutxa. Gero arte. Mila esker. Si quieres más, pues grita.
miedo a reír y a llorar luego, a romper el hielo que recubre tu silencio. Suéltate ya y cuéntame que estamos para eso, para lo bueno y para lo malo. Llora ahora y ríe luego. Si salgo corriendo, me agarras por el cuello, y si no te escucho, grita, te tiendo la mano, tú agarra todo el brazo, si quieres más pues grita. Hace tiempo alguien me dijo cuál era el mejor remedio, cuando sin motivo alguno se te iba el mundo al suelo. Y si quieres yo te explico en qué consiste el misterio, que no es cielo, mar ni tierra, que la vida es un sueño. Si salgo corriendo, tú me agarras por el cuello, y si no te escucho, grita, te tiendo la mano, tú agarra todo el brazo, y si quieres más pues grita. Si salgo corriendo, tú me agarras por el cuello, y si no te escucho, grita. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Bueno, eta behin gauza hauek erranda, txan. Bilintzen sinopsiak. Behin atiturriot, zulen bizikoa. Ja, beti tokan zeit lehenengoa. Venga, nahi duzu aldatu? Gaur emango dizut bonus track aldatzen. Venga, vale, nik azkena. Oskar Bizen! Vale. Ditut idea suelto batzuk, eta uste ez ditutela ondo lotuko, eta ez dakit, uste ez dela ulertuko esango eten guztia. Uste filma bi gauza diala. Da, musika kontzertu baten alegoria bat, eta iruzurraren idealizazioa egiten duen faula bat. Bravo! Antonio Margareto. Ba, nolan sariak, ez da? Ondo pasatzen dute ba, Bilintxeko kideek, ez pentsa. Naiz irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Aurreratu dugu ba, Juan Ignacio Artxoagarekin Euskaldunon jatorri paleolitikoa zaritu behar genuela. Ez dakidana da, Juan Ignacio Artxoagak esango digun Euskaldunon jatorri paleolitikoa dugula, edo ez, edo akaso bai edo agian ez. Ez dut uste, Juan Ignacio Artxoaga, oso tematua denik egia hauekin eta aspaldiko egiek badute zer zalantzan jarria ez? No, tematua bat ez. Tematua bat. Baina, alare, filmetan bezala, ez geha, xiko, bukaera kontatzen, ez da? Bueno, Goiuri esan zazu, bai. Spoiler, Inigo. Omen dokan nik gauztak nola bukatuko diren kontatzeko joera, Juan Ignacio. Eta Goiurik herrita egiten. Bai.
Bueno, gaur jendea adia diongoa, ze Juan Ignacio Artxuagan azkeneko bideon, entzute jazue? Bai. Bai, pentsatzen nuen ez. Jo, esken nik estudio neun nahi dut. Gutxi falta zaizu, Juri. Vale. Ez, esan nahi nun, igo genula Twitterrea aurreko Juan Ignacio etorri izaneko bideoa eta 1500 ikustaldi inguru baditula, ja. Bai, famau egintzea. Bueno, famau ezea, ondarrun esango lugeketen bezala, eta famatu ere egitzea. Baltzenekien hori. Ez. Maitzago Juri, barkaiazo segundu bat, Juan Ignacio Artxogak ez zaitu entzutengo Juri, eta segitan konponduko dut. Ara, ikusten, arazoak. Ez, egia da, saretan partekatu genuen, eta sekulako ikustaldi mordoa pilatu zituen. Honek esan nahi du, Euskal Herrian badagoela gogoa, uste genituenak ere, agian batzuk usteltzat hartzea, eta beste batzuk akaso, ez? Ez? Bai ez datzea horrela direla. Jende hasi gomen da esaten, parka, eske ni bikingoa naiz. Bai, hasi di esaten. Bueno, ez da gibanik, Zu nugoa zea, ni bikingoa naiz. Horrek izena dut, bikingoa naiz, ez? Eta gaur ere, horren inguruan hitz egingo dugu, hau da. Badaudelako zenbait hitz, ez? Euskeraz uste ditugula direnak, eta kasu igual direnak. Baina, gaur paleolitikoaren inguruan arituko gara. Ez da, Artxoaga jauna, prest orain bai? Orain bai. Esaten eri ginen, praktikatu genuela sare sozialetan, eta sekulako arrakasta izan duela, zure bideoak, zure hitzek, jendea gogotxu daula, goze dago, zuk esan behar dezunaren arira. Eztabaidan murgiluko gara, beraz, Euskal Jatorri paleolitikoaz, eztabaida politikoa omen da espalditik, eta kosta egiten da zientziaren arloren mugetan barrena honi ustea. Bai, alaxe da. Bueno, ez daukat nik esplikatu beharrik, nik uste dut. Denok badakigu. Sobra ez da. Eta, joan dela bi aste komentatu gendun bezala, gaina aspaldiko kontua da. Ez da, ez zentzu berarekin, baina esan gendun, nola erdiaro osoan, eta zerga kontuak, zergak ordaindu, edo zer ordaindu, gora bera hoien inguruan, Euskaldunon aintzinatasuna, lurralde honetan oso gai politiko importantea zen. Politikoa zen orduan ere, ez da. Gaur egun, zer ikusi gehiago du, gure nortasunarekin, eta gure autoestimarekin, eta kontu horiekin, ez da. Baina, bai, aspaldidanik da gai politikoa. Azken finean, labur esan da, bi postura daude, batetiken, Euskaldunentzako halako jatorri super zarra eta super bakarra eta esklusiboa aldarrikatzen dutenena, eta besteak berriz berdin da ze jatorri dan, baino benipin super zarra eta super berezia. Hori ez. Hori da, orduan, zaila da, holako ring batian sartu, ostia partitzen etengabea iden ring batian sartu, eta zientziaren ikuspuntutik, eta bere neutraltasunean, eta mantentzea, baina, saiatuko gara pixkate hori egiten, ez da? Bena, plazerra izango da entzutea bai horixe. Adi hasi behar dugulako, gatazkaren erdian, rinaren eta horrez zapla dagoen rin hortan, ake pixkat eta batez ere, zentzu pixkat jartzen, zientziaren ikuspegia txartatzen saiatzen. Giro hau dela eta okerrena da, sarritan edo hilabeti gertatzen dela, datu bat hartu, datu bat zientifikoa dena eta oinarri sendoa duena, eta hori egila dalako horren gainean fikzio bat sortzea. Eta gero gauzak kontatzea guztia datuak balira bezala. Bereizi gabe, honeaino da datua, eta hortik aurrea da, nik uste dudana datu honetan oinarrituta izan zitekeena. Interpretazioa alegia. Bai. Orduan, hori ez da bereizten normalean. Orduan, dana zaku batien sartu eta esatea. Hauxe da kontua eta. Ez, hor, saiatu behar danok hortan bereizten. Eta esaten, honeaino da datua. Hau ez da bai da ezina da. Eta hortik aurrea, pentsatu daiteke, edo logikoago da hau pentsatzea bestea baino, ondo bereizita noraino dan datoa, eta
non hasten dan gero norberaren espekulazioa edo arrazonamentua horren gainean, ezta? Bueno, azken honetan gai hau harrotu da ikerketa genetiko baten emaitzak argitaratu zirenean, orain dela, ez dakit, urte bat edo urte bat, urtea barraroa izan da, eta hain... Pare bat etzien izan, bai. Kosta egiten zegu, denbora koordenadak Bai, ez daukagu, ez referentzi garbirik. Konparatu zituzten Atapuerkan arkitutako hainbat ezur, eta gero gaur egungo Euskaldun, zortzia bizen Euskaldunekuek, zioten ez dakigu nun eta nola, baina, bueno. Eta, bueno, azkenian konklusio bat izan zen, konklusioa, guain esango dugu, datu zientifikoarena, gaurko Euskaldunek badutela ekialdetik etorri ziren nekazarien ADN-a bere barruan. Beraz, egontzela nekazari horiek etorri zirenean, nahasketa bat, hemen lehenago bizi zirenak eta kanpotik etorri zirenen artean. Hori da datua. Zenbateraino eta ze nahasketa horretan zenbat pixatzen duen komponente bakoitzak, bueno, nik ez dut oso garbia aurkitu inun, bai aurkitu dut, baina ez dakit zenbateraino ziren jatorriko iturritik ekarritakoak edo beste nonbaitetik ekarritakoak. Badirudi, nik irakurri dutena erdia baino gutxiago zela. Kanpoko, kanpoko jazin diogu esan. Bueno, ekialde zeharena, nekazariena erdia baino gutxiago zela gaur egungo Euskaldunen ADN horretan, ez da? Alare, esan beharra dago, gaur egun zenbat ADN dagoen, horrek ez duela erakusten, nahasketa gertatu zen garaian, zenbat etorri ziren edo zenbat izan ziren alde bakoitzetik nahastu zirenak. Eta, ejemplo, oso grafiko batekin esplikatuko dugu hau. Esaten da, gaur egungo mongolen 10% Genghis-Khanen ondorengoa dela. Eta zenbat milioi mongoldien, bueno, pues 10% pertsona batetik datorrela. Aktiboa zan gizuna. Aktiboa, ez? Batez ere zan... 3 milioi dia mongoliarak. 3 milioi, bueno. Batez ere zan boteretsua. Orduan ze gertatzen da. Batek botere handia baldin badu, aberastasun handia baldin badu, pues izango ditu ume asko, eta gaina ume horiek utziko ditu ondo kolokatuta. Ondo kolokatuta baldin badaude, nahiko bitarteko izango dute, berriz ere familia handi bat osatzeko. Hortan ez da, inbeste aldatu gizartea. Aukera gehiago ondo, ez? Osasun hobea eukitzeko. Pertsona baten ADN-a gero, ikaragarri zabaldu daiteke, botere harreman horien arabera, belaunaldi bakoitzean bentaja ateratzen diotelako, ume gehiago izaten dituztelako besteak baino, ez da. Orduan, esatea zenbat gene ditugun nekazarien aldetik gaur egun, edo baindala 4.000 urte, nekazaritzaren bentaja hainbat belaunaldiz garatu zenean, ezin dugu esan, egin daitezke proiekzio matematikoak, eta esan, hasieran hainbeste izan ziren, edo hainbeste gehiago, edo hainbeste gutxiago. Bueno, hori importantea da, horren estimazio bat egitea, zeren ez da berdin, eman dezagun, hemen bizizirala 5.000 aiztari. Bueno, etorri bazien 5.000 nekazari, teknologia berri eta efizienteagoarekin, aberatsago bihurtzea ahalbideratzen ziena, eta bar, orduan pentsa daiteke askoze gehiago izango zirela, edo beren ADN-a askoze gehiago izango genuela. Baina, eta batez ere, nahasketa hori gertatzeko momentuan, gerta daiteke hizkuntza inposaketa bat egotea ere, asko baldin baziren. Baina, beste eszenario bat izan daiteke oso gutxi zirala. Eman dezagun, hemen bizi zirala 5.000 lagun, eta etorri zirala 50.
Baina gero 50 horiek, beren teknologia hobearen poderioz, pixkana lehen esan dugun moduan, haien ADN-a gehiago zabaldu dela, bai? Arrakasta gehiago izango zuela. Baina nekez pentsa daiteke 50 etorri ziren garaian 5.000 arten sartzeko hizkuntza inposatuko zietenik. Pentsa daiteke haien umeak, gaur egun, ez dakit, hainbat filmatan da ikusten da, ez da, famili batzuk, Europarrak edo Amerikarrak joten diala horre tribu baten erdian jartzen diet, han bizitzea, eta ume txuriak, beste umekin jolasten dira, eta noski bertako hizkuntza ikasten dute. Inglesaz aparte edo aurretik dakartenaren aparte. Orduan, pentsa daiteke gutxi baldin bazian, handik ateratako belaunaldiak integratu egingo zirala. Eta ez hizkuntza, hori dana da, espekulazioan mailan ikusten duzu, ez da? Bakarrik, esateko, datua genetikoa izan da, eta datu horretatik, prentsan batez ere, eta betiko aurre iritzitan oinarrituta, atera die, konklusio fantastikoak, jendeak esan du, ez euskera ekialdeko nekazarien hizkuntza zen. Hori nondik ateratzen duzu, dakiguna da, datua noaino da, datua da, nekazari horiek etorri ziela, eta gure ADN-ean, eta baita dela 4.000 urteko ADN-ean, dagoeneko bazula parte importante bat, ez dakidan eren bat, edo zenbadan gure ADN-ean. Hortik aurrea, dana da espekulazioa. Orduan, ez dakite, hizkuntza aldatzea, herri bati hizkuntza aldatzea, hori oso modernoa da. Hori dago kolonialismoarekin lotuta, eta izan da, konkistarako taktika bat. Baina oso modernoa da, ez da pentsature neolitikoan horrelakorik zegoenik. Alderantziz, gehiago mentalidadea zen, jendeak uste zuen hizkuntza zetorrela odolarekin, kasik. Eta bai, eta zu, ez, nik nola itzeingo dut beste hori, ni hemengoa naiz, nire hizkuntza hau da, eta hizkuntza 2 eta 3 hizkuntza hitz egitea, eta hizkuntza aldatzea norbaiti, hori oso modernoa da, hori oso modernoa. Orduan, hori esaten duten jendeak, gehien bat ez dute behar den testu inguruan kokatzeko alegina egiten, jartzen dira gaurko testu inguruan, da gaur zer ikusten dugu, bai. Europar kolonizatzaileak jundia alde guztitara, eta toki guztietan beren hizkuntza inposatu dute, gainea, modu bortitzean. Hori neolitikoan, horrelakorik bazanik, ez da pentsatu ere egin behar. Ondo bereizi behar da. Geneak gauza bat dira, kultura beste gauza bada, eta hizkuntza beste gauza bada. Eta hirurak ez doaz batera. Oso erresa da hori ikustea. Boliviar bat ikusten duzu, altiplanokoa, eta haren DNA-ak esango dizu gauza bat. Baina haren kulturak ere esango dizu beste bat, eta haren hizkuntzak, espainolezari baita, esango dizu beste bat. Edo Ameriketan aurki ditzakezun Afrikar jatorriko jendeak. Horrek inglesez hitz egiten du, rap kantatzen du, baina ADN-ak erakutsiko dizu Afrikakoa dela. Ez doaz batera. Batzutan batera joan daitezke, eta askotan bakoitza bere aldetik bere bidea egiten du. Aipatu duzu Bolivia eta Andeak aipatu dituzu, gero uste dut altiplano handinoan egindako ikerketa baten inguran ere, galdetu behar dizugula, ze horrek ere hautsak arrotu ditu, eta bada hor mugarri bat uste dute. Bai. Bueno, genero rolen ikerketetan, eta bai, baina tira. Hori ondoren ez gara aurreratuko. Baina aurrera egin dezagun, ba? Orduan, dakiguna zer da? Dakiguna da, batetikan, ekialde hurbiletik nekazari batzuk etorri zirala, Euskaldunen artean, Europa osoan jarri ziren bezala, bizitzen jarri zirela Euskaldunen artean ere, garai hartako Euskalduna ehiztarien artean ere, eta badakigu, hainbat mila urte pasata gero, gaurko Euskaldunek edo orain dela 100 urteko Euskaldunek, hoxe babarruna eta taloa jate zutela, ez zutela mamuta jaten, ez zutela txontea jaten. Beraz, badakigu, haiek etorrita eta haien eraginaren ondorioz, Euskaldunen bizimodua aldatu egin zela. Eta Euskaldunak, baserritar, nekazari bihurtu zirela, kasik atzo arte izan direna, ezta? Bale.
Horreaino, horiek dira datuak. Euskal mitologia ere, erabat neolitikoa da. Euskal mitologiaren ez dago paleolitikoaren arrastorik ere. Baina hori ere, ez da sorpresa bat, hori badakigu. Ez dago mamutik, ez dago bisonterik, ez dago horrelakorik euskal mitologian. Vale. Horreaino dakiguna. Etorri ziren ekialdetik, ekarri zuten nekazaritzaren teknika, eta hainbat mila urte pasata gero, euskaldunak baserritarrak dira, nekazariak dira. Eta lehenagoko ehiztari biltzaile bizimodu hori, baina erabat baztertu dute. Horrek esan nahi du ekialdetik etorritakoen kultura dala, haiek ekarritako kultura eta hizkuntza direla gaur egun guk hemen ditugun kultura eta hizkuntza. Hori da eztabaidagaia eta hor ja daturik edo behintzat orain arte aipatutakoetako datuetatik ezin gara maila horretan konklusio batera iritsi. Hor ja hasi behar gara beste datu batzuen bila edo beste evidentziak zaila da, baina zantzuen bila hasi gaitezke, zantzuen bila. Agian ez izateko iritzi sendo bat, baina bai iritzi orientatu bat esango genduke, ez da? Esateko, aukera gehiago daude bideo ontatikan, beste bideo ontatikan baino, ez da? Hemen ikasten ari gara, nik uste dut, gure burua gehiago zabaltzen, ez? Malgutasunez begiratzen atzera. Hori ere askotan falta zaigula. Zezu komentatzen dituzun gauza guzti hauek azkenean dira. Uste asko bertan bera usteko modukoak. Beraz, ariketa osasuntxoa izan daiteke guretzat kultura bezala baita ere, ez? Honen aurrean beste iritzi batzuetara irikita egotea? Nik beti esaten dut autoestima gaur geranaren gainean eraiki behar dugula. Aspaldiko lorien gainean. Behidatu besterik ez daukazu, aspaldian haundi izan diranak, eta adibide mordo bat daukazu, behidatu egipziarrak, behidatu greziarrak, eta behidatu beste hainbeste, non dauden gaur egun. Eta beste batzuekin konparatuta. Esan nahi dut, ez dut uste ona denik eta sanoa denik gizarte batentzako bere autoestima aspaldian arbasoak izan ziren hartan eraikitzea. Autoestima eraiki behar dugu gaur garen horren gainean. Ze ona. Ze ona. Titularra eman diguzun. Beno, eta guzti hontan hizkuntzak izango du, Juan Ignacio. Isua, ez? Aztarna hoien bila, evidentzia hoien bila. Bai, azken finean, esan dugu, genetika, kultura eta hizkuntza zeinek bere bidea egin dezakela. Batzutan elkartuta eta beste batzutan zein bere bidetik, ezta? Badakigu genetikaren aldetik nasketa bat egontzela. Badakigu kulturaren aldetik kultura aldaketa bat egontzela eta leno iztarizianak nekazari bihurtu zirela. Oain falta zaigu azkenekoa. Eta euskera, nondik dator euskera? Euskera da paleolitikoarekin konektatzen gaituena, euskera da ehiztari biltzaile horien bidetik etorri zaigun hizkuntza, hala ekialdeko nekazarien bidez etorri zaiguna. Azkenean hori da kontua. Hori da argitu beharreko kontua, esan nahi dut, beste bilak argita garbi daude. Ez dago, badago genetika mailan nasketa bat, eta badago kultura aldaketa bat, ehiztari biltzaile zianek nekazari bihurtu zirelako. Iritsi gea, suspense. Beraz, esan genezake aurrela, hor giro hortan. Hori da. Orduan, hori da pixkat, Atapuerkako taldekide batzuen aldetik, eta gero, haiekin bat egiten duen, zenbait prentsaren aldetik, zabaldu dana, automatikoki euskerari ere zabaldu zaio zantzu hori, eta esan dute, euskera ez dala ehiztari paleolitikotik datorren hizkuntza baizik eta ekialdeko zetik datorrena. Hor, hasi gaitezke, pixka bat ikusten inguruan begiratzen hainbat datu, gogo eta egiteko, ia hori
aintzat hartu beharrekoa den, edo logikoa den, edo leikena den, edo zenbateraino den leikena, edo ez. Hor daude, bi datu aipatu daitezke nahiko esanguratsuak. Bata da, transizio hori nola gertatu zen. Alegia, ehiztari biltzaile izatetik, nekazari izaterainoko transizio hori nola gertatu zen. Ta hori, zorionez badakigu. Besteak beste, hor Jesus Altunak egindako ikerketa bikain bati esker, harek ikertu du neolitiko garaiko aztarnategietan ze fauna arkitzen den. Eta bereizten du fauna horretan zein dan etxekotutako animaliena, zein dan ikuluko animaliena, zenbat beita, zenbat txerri jatez dituzten, eta zein dan eizatutako animaliena. Orduan, horrek erakusten digu bilakaera bat oso kuriosoa, eta nik esango nuke behinipin hemen Europako inguru hontan bakarra dena. Eta hori, ez da batera ezaguna, eta pena bada, zen benetan deigarria da. Nekazariak iristen dira honera, duela 7.000 urte, baino zerbait gutxigo, 6.000 zazpireun, gora bera, duela 7.000 urte inguru. Eta beste tokietan ez bezala, duela 6.000 eta zazpireun, 800 urteko aztarnategietan, azaltzen dira ja nekazaritza zantzuak. Azaltzen dira, ogariale batzuk, eta azaltzen dira, esaten dugun animaliren bat, edo txerriren bat, edo zaren bat, etxekotutako animalien arrastoren bat. Baina, kuriosoena da, esate bateako, ez Euskal Herri berdean, baizik eta Mediterraneo aldekoan, alegia, nekazaritzarako eta baldintza hobeak dituen hortan ere, aurreneko animali etxekotuak azaldu, dala 6.000 urteko data batean. Toki berean, 700 urte pasata gero, 700 urte asko da, 700 urte pasata gero, segitzen dute etxekotutako animaliak egoten, baina segitzen dute haragi gehiago ateratzen eizatik, etxekotutako animalietatik, baina 700 urte pasata gero. Transizio bat da oso motela. Euskal Herri berdean, edo lizunduan, beti lizunetan bizi eta beti egutan, kontu hau indikan okarragoa da. Euskal Herri berdean daukagu, arkeologiaren historian definituta ere ez dagoen gauza bat, eta definitu egin beharko litzateke hemen badagoelako. Eta da, mesolitiko zeramikoa. Ze esan nahi du mesolitiko? Mesolitikoa da, oraindikan paleolito garaiko garai bat. Mesolitikoan ez dago nekazaritzarik. Dana iztari jendea da. Iztari biltzaile jendea. Gu daukagu mesolitiko zeramikoa. Alegia. Nekazaritzaren arrastorik gabe, erabat eizatik eta biltzetik bizitan jendeak zeramika dauka. Eta gaina oso data berankorrean, ez da gitu, indala 5.000 urte edo 4.000 eta 500 urte, oso berandu, ze esan nahi du honek, nekazaritza asko zabaldu da, ez bakarrik nekazaritzarekin batera etorri dien beste gauzak, esate bateako ontzigintza, buztingintza, zeramika. Badago oraindik jendea Atlantiar aldean, erabat, ehiztari bizimoduan segitzen duna, baino, kontxo, behi da ze gauza daukaten aldameneko horiek, hau gustatzen zaigu. Eta zeramika daukate. Ez dira nekazariak, baino zeramika daukate. Hoi, nik uste ez da hola besterik. Munduan, zate esango munduan. Hoi esaten batzu, zerbe berri eraikitzen egia. Baina, inguru hontan, ez, hau, Jesus Altunaren aurkikuntzak dira. Baina, ez daude oso gizarteratuta. Horrek erakusten diguna, eta nik uste auzi honetan pixka bat orientatzeko oso importantea dela. Zatik, normalean, hizkuntza ordezkapen bat egoteko, esaten dezu, alako bizimodu aldaketa radikal bat belaunaldi batean.
edo 2 belaunalditan. Dita, Eta esatzen, bueno, pues, aurreko guztia... Bai, garbiketa bat egon dala, edo bestela, naiz eta violentziarik gabe, baina esan nahi dut, bueno, lehenko bizimodu hau, bueno, bizigea, pobre baino pobrego, eta miserian, da ez dakizu, eta jode, biba nekazaritza, eta pasatzen gea danok. Pandemia bat, akaso? Bere garaian ere, edo? Soziologikoki aldaketa gertatzen baldin bada oso azkar, bueno, ze gertatu da orain? Bueno, baserria desertatu eta industrian sartu kolpetikan, hori gertatu den tokietan, euskera erresago desagertu da, 8 ordu fabrikan eta gero baserrian, hainbat urtetan, hori esan nahi dut. Bizimodu aldaketa kolpetikan eta oso denbora laburrian burutzen baldin bada, bueno, aukera gehiago daude pentsatzeko lehengo hizkuntza ere galdu egin dela eta hizkuntza berrira pasadirela. Oain, ikusten dezunean, transizio hori 1000 urte baino gehiago kostatzen dela, eta oso motel egiten dela, aukera gehiago daude pentsatzeko, esate, bueno, hemen segitzen zuten lehengo eoskorrak, eta pixkana, belaunaldian pasatzearen poderioz, azkeneako zea bihurtu ziren, ezta? Ez da gauza bat definitiboa, ez da froga bat esateko, hau horrela izan zen, baino zantzuak nahiko indarra du. Pentsatzeko etzela hizkuntza ordezkapen, pentsat ez du hizkuntza ordezkapenaren alde esaten transizio mota horrek. Bueno, horretaz aparte... Elmugara, izen hasi barra daukago. Dagoeneko... Oso interesgarria da, oso interesgarria da. Vanessa Fernandez ere zaidugu, zinebiko kidea, eta segituan morbilduko gara zinebin, baina bai, guazen elmugaruntz. Beste ikerketa bat. Neri ikaragarri gustatzen zaidana, Euskal Herriaz eta euskarari buruz estelako. Da, ikerketa bat beste baztarretik datorrena, bai munduaren beste baztarretik eta baita zientzia arloaren beste baztarretik. Baina oso aplikagarria dena. Eta da, ikertu dituzte ehiztarien buruezurrak eta nekazarienak. Eta aurkitu dute mordida edo esaten dana, haua masaile zurren posizioa eta isteko era hori diferentea dela ehiztarien artean eta nekazarien artean. Zergatik? Bueno, zentzua du, jaten zuetenaren arabera. Jaten dezuna gogorragoa denean, beste moduan deformatzen zaizkizu edo jartzen zaizkizu. Eta kuriosa, hau fonologo talde batek egin du. Eta konturatu dira, badirala fonema batzuk nekazaritzarekin sortzen direnak. Eta herri paleolitikoetan, edo, bueno, eizatik eta bizi diren herri horietan, ahoskatu ezin dituztenak. Zein diren? Ona. Dira. Asmatu. Zein diren paleolitikoan ahoskatu ezin direnak. Edo, hizkuntz paleolitiko batean azalduko ez liratekeenak. Nik esan nuke F dela horietako bat, ez da? F. Bai, horti pentsatzen dut gure Fernando eta Fernandoren arteko euskal movida hori. Azti bilitzeazu, Seguro irakurri indezula nunbait. Juan Artxoagari ezpada, bere alaba Irati Artxoagari ere entzun dizkiot horrelako teoria asko, eta asko erakartzen dute, beraz, bai, enekien zehazki hori zenik, baina banekien hortik ibiltzetik. Bata da, F, eran egun arte, baina hemen Gipuzkoako inguru honetan izan ez duguna. Nire ationaren belaunaldikoek ez zuten esaten, oraindik. Eta bestea da, oraindik euskeraz ez dugun beste bat. V. Hori da. Eta nik, zu oso listazia eta asmatu dezu, baina puntua naiz eta irakurri egin dut, ez? Orduan, horrek ere, ez digu esaten zer gertatu zen, baino, orientazio berdinean eramaten gaituen beste datu bat da. Eta batez ere, nahi asko gustatzen zait horregatik. Ez daukelako gurekin zer ikusirik. Euskaldunen goraberakin
zer ikusirik ez duten jende batek egin. Eta, bueno, horrek netzako balio gehiago ematen dio. Beste, egun batean kontatuko dizut behin estatu batutan, tipo batek harrapatu nindun, ura soinu ingeniaria zan, eta esplikatu zidan, zergatik gure fonemek euskeraz eta garaiarekin eta audiofrekuentziekin eta 5.000 hertziotan da, hola txondituta utzi nindun, baina... Bueno, hori ekarri barra daukazu. Beste egun baterako ere utzi barko dugu edo bizi egingo dugu. Zobeto beste egun batean sartuko gara gogotxu datorren aste artean, akaso genero rola zer emakume iztariak hor geundela eta orain arte isuri kognitiboa dela eta baztertuak izan gara. Beraz, hori ere, akaso datorren astean? Badugu minutu bat datorren astekoa ja. Hasi zaizu bideratzen. Zu markatu jazu bide bat, ez. Venga, 30 segundo. Grazi pixkat egiteko. 30 segundutan esango dugu badela gure kulturan fosil pare bat euskeraren baitan euskera paleolitikoarekin lotzen dutenak. Eta hola uzten gaitu. Eta hori da beste 10 segundutan ezur eta haragiaren teoria hori gaur ez dugu esplikatuko zer dan, baina bada gauza bat ezur eta haragiaren teoria deitzen dena, paleolitikoa dena, eta bere aztarna utzi duena euskararen baitan. Horri helduko diogu, National Geographicek publikatu duen artikulu horri helduko diogu, eta nik aurreratzen diot egunen batean nahi dudala, Neolito aroko teoria ketonikoei lotzen zaiola gure euskerazko generoarekin ere, euskeraren generoarekin gatazka desente sortzen duen hitz bat, horren inguruan ere galdetuko diogu beste batean. Juan Ignacio Artxoagari, mila esker, plazer bat, eta aurreratzen ditugu, 15 etortzen zara, baina datorren astean nahi baduzu, gonbidauta zaude, horrela 15 egunean gelik izin du. Ezin dugu beste itxoin. Datorren astean, gurean. Behar zaitugu. Esker mila, Juan Ignacio Artxoaga. Eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things. Agur, badoa Juan Ignacio Artxaga, eta hau, neurri batean goiuriri eskinitako kantua da, ez? Better together, together markatu. Faltan botatzen zaitu. Bai. Zuekin egon nahi dut. Eta gu. Guazen ustea datorrenari bai? Bueno, hemen dugu zai Vanessa Fernández, Bea Zinebiko zuzendaria dugu. 2 zinema jaialdi bilbotarrek aurrera egiten dute beraien programazioarekin egoera aintzat hartuta jakina. Fantasiazko jaialdiak, Fant bezala ezagutzen dena, duela 3 egun hasi zena, eta Zinebi, Bilboko film laburren eta dokumentalen nazioarteko jaialdiaren 62. edizioa. Azaroaren 13-tik 20 bitartean egingo dute. Ostiraletik aurrera, astebetez, aukera apartak eskainiko ditu bertaratzeko aukera duenaretzat edo online formatuan. Horren inguruan hitz egingo dugu, bai. Zinebik zuzenean aurkeztiko ditu edizio honetan aurreikusitako 121 film, hoietatik 89 film labur, 25 film luze eta 6 film ertain. Golema Londigan, Arte Ederretako Museoan, Guggenheim Museoan eta Arriaga Antzokian ere. Onlineen, Fest Home plataformaren bitartez, sail ofizialean, nazioarteko film laburren lehiaketan parte hartzen duten filmak ikus ditzakezue. Eta tira, guazen ja saltxan sartzea. Vanessa Fernández, ongi etorri bigarren kafera. Zer modu zaude? Arratsaldeon, ondo, hemen, dena prestatzen, laster datorreta. Jota fuego zabiltza, ez dizu denbora gehiagik kenduko, ulertzen dugu eta egoera gaine ez egon korronetan gauzak denbora guztian aldatzen doazela. Baina guazen ja honi eustea. Bueno, Zinebiren 62. edizioa estreinatzera doa eta, bueno, gurekin duela 2 urtetatik ona, zuzendaria den Vanessa Fernández dugu, esan bezala. Eta, bueno, konta iguzu, nola zaudete antolatzaile taldea, lehenbizi, zuek. Giza talde bezala, zen zaudete?
orain handezaldaketa eskatatuta, baina ondo. Ondo eta pozik egingo dako, hori oso albiste hona da nontzat. Bai, benetan baietz. Aurreko edizioan 13.700 ikusle gerturatu ziren zinebira. Aurten arrakasta bestera batea agian neurtu beharko duzu ezta, baina kontran duguna ere agian ere alde jarri dezakegu ze online plataformekin ikusleen hitzetara ere iritsi zaitezkete. Nola aurre ikusten duzu hau? Izan da, erabaki hartu zen jaialdi hibrido bat egitea, zen ez gendulako jakin zer gertatuko zen, izan ere aurre postugunean lehendakariak neurri eta ordute berriak ezarri zituen, eta berra antolatu dugu dana berri hori, orduan pizka bat egoera hain ez egonkorra ikusita, erabaki gendun ja uda partean jaialdi hibrido bat izatea. Zelelako datuak izango ditugun online fase honetan? Ez dakigu ze da gure lehenengo aldia, beste jaialdiek bezala. Aldez aurretik, pentsatzen dugu oso programazio zabala eta potentea dugula, eta baitez ere estatuko jendeak, gure film laburrak zein film luzeak. Hortengo edizioan gainera, Orezko Mikeldi sariekin, sariak emango dituzue Belgiar sortzaile diren Darden, anaiak sarituko dituzue, eta baita bia itzindari Bizkaitar zinema estenan, Ana Murugarren, zuzendari eta muntatzailea, eta Maria Eugenia Salaberri, ekoizle eta gidoigilea. Nola labur bilduko zenituzke euren ekarpen handienak? Alde batetik Darden anaiak, oso ezaguna gure artean nola ez, euren fikziozko lanak direla eta kanezen irabazi dute, baina ez ezagunaztu Dardenak zinema dokumentalean hasi zirela 80. hamarkadaren amaieran eta 80. hamarkadan. Eta eurekin ari garaia espalditik lanean atzeragira prestatzeko, eta guretzat ere garrantzitsua zen aintzat hartzea bere abiapuntu hori, eta dokumental horiek berreskuratzea eta hartzea. Hori bat, pentsatzen dut, gurean oso ineditoa dela, hau, eta, zorren du gaitu ez, placer bat da, olako dokumentalak izatea Bilbon. Eta bestetik, badugu Maria Eugenia Salaberri eta Ana Murugarren, eta nire ustez, ohore handia da jaialdiarentzat, izan ere eurek 80. hamarkadan, pentsaizu ezen bat emakume egon ziren lanean modu aktibo eta urankor batean lan egiten zinema munduan. Bilbon eurek izan ziren. Izan ere Ana Murugarrenaz izan muntatzen film labur eta pelikula, eta pentsatzen genuen aurten zala urtea, alako omenaldi bat egiteko. Bai, jakina baietz. Zuen filosofiaren atzean gainea, zineak sustatu dezaken askatasun pentsamendu ere defendatzen duzu ez, da? Herritar libre ez eta berdinez sortutako ez, jendartea eraikitzeko potentziala duela alegia. Eta hori ere genero berdintasuna bultzatuz eta herrialde ezberdinetako emakumeek zineko izpenean egiten duten lana ikustaraztea ere duzu helburu. Zinebi Networking 2020, dokumentalen sorgune zinema dokumentalaren 3. foro profesionalean parte hartzeko aukera ere badago, ez da, zuen aurtengo jaialdian. Eta 8 proiektuek hartzen dute parte. Itzi guzu pixkat honen inguruan, mesedez. Bai, hori da industriaren parte bat, parte oso garrantzitsua. Eta egiten duguna da deialdi publiko bat, euskal sortzaileek eta ekoiztetxeak apuntatzeko, garapen prozesuan, ekoizpen prozesuak daude proiektuak honetan hartzeko. Nazioartean bat da, esan behar da, euskalduna dira, baina nazioarteko aditu asko parte hartzen dute. Eta dutena da, alde batetik training bat, proiektua nola dagoen eta adituten bidez training moduko bat hartzen dugu, eta gero azaroren 17an online izango da, beraz, ikusteko aukera izango duzue, egingo duguna da pitching bat, izan ere kenduko ditut honek, bale? Pitching bat, etxean bezala. Bai, etxean dago, ja, nire etxea da. Eta azaroren 17an online bidez, egingo dugun jardunaldi horretan, nazioarteko aditu guztiek, proiektuen ebalaketa bat moduko bat egingo dute, eta gero urrengo gunean deukie batxarrak, guantugan deitzen ditugunak, eta eurek erabakiko dabe nor zein dan proiekturik erakargarriena, interesgarriena, eta horrek jasoko dauz 10.000 euroko laguntza. Eta esan behar da, networking hau, eta beren laguntzarekin,
Euskadiko produktoren elkartea, Zine Euskadi eta Europa Kreatiba Media Deskien laguntzarekin egiten dugula. Beraz, gure artean ere badago hemen sare profesional bat. Oso beharrezkoa, sekula baino gehiago akaso, industria ere bagarela, defendatu behar dugu. Askotan kultura hitz egiten da, baino kultura bera, industria ere bada. Luis de Pablo konposatzaileari ere omenaldi egingo diozue, Samuel Alarkonen Déjame hablar dokumentalarekin. Aitortza zein garrantzitsua den, ezta? Horrelako kasuetan ere. Bai, gainera film labur hau oso polita da. Eta badakizue ez bata, ez bestea, ez datoz Madriletik, baina egingo duguna da Skypeen bidez halako topaketa bat egin eurekin. Eta gainera musikologo bat ere gonbidatu dugu topaketa horretara, eta benetan oso interesgarria izango da. Hau izango da Zapatuan, larun batean, azaroak 14an, arratsaldeko 5etan, Arte Ederretako Museoan. Zoragarri, ez dizugu demora gehiago kenduko, badakigulako, esan diguzu, eta 25etan. Bai, bueno, bata bezala noa. Eta, bueno, akaso gonbidatu nahi duzu jendea online edo presentzialki bertaratzeko, hau da zure momentua, komenta jozu bihotzetik, botata eta esportzutik. Hori, nola zine bira. Bai, bilbotarrak bazarete, ez dokozu aitzakiriz, ez dokozu eztabernarik, ez ezerrez egiteko, lanaz aparte. Beraz, horregongo gara, Azkuna Zentroko Auditoriunean, Golen Alondigan, Arte Ederretako Museoan, Guggenheim Museoan eta Arriagan Txokian. Eta Bilbotik kanpo bat hauzie, zuen kasu, adibidez, badakizue, filmien zartu, feskomen zartu, eta gure ekitaldi guztiak online dinenez be, disfrutatu, gaur egun sekula baino gehiago kultura behar dugu, eta gure kasuan, bai zinemak laguntzen gaitu, realitatea normal honetatik behintzat 2 orduz kanpo egoten. Jarraituko ditugu zinebiko proiekzio ugari, bai sail ofizialekoak, baita bertoko begiradetakoak ere, segituan izango dugu gainera bertako zuzendari bat gurean. Hori da. Beraz, eskerrik asko Vanessa eta heldu horri, heldu jaialdi puska. Hori da, eta zorionak ausardiarengatik eta eutsi goiari. Gu horre egongo gara. Eskerrik asko. Ni esker. Aio. Betiekin bihurri, kilima bilasi, ta kontraesanak aurkitu, elkarren kontratzanak, bigorputza auritu, morroka ezin gelditu. Sail ofizialean izango ditu zinebik 6 euskal ekoizpen eta datozen egunetan noski euren bidea ere jarraituko dugu, baina oso gure zinearen den saiari heldu nahi diogu gaur bertoko begiradak saiari. 8 film luze eta 22 film labur izango dira ikusgai. Eta guk bagenuen Zorra Donostiako zinemaldian Imanol González Gurrutxaga zuzendaria, kolaboratzaile izan genuen, eta galdetu genion zinebiren inguruan, orduan izen eman da. Bai, baina oraindik erantzunaren zai ziren nigandik filmarekin, baina baieztapen hori edo lehiaketan egongo zirela jakin ere jakintzuten eta jakin bakarrik ez. Ospatu zutela esango nuke. 15 minutuko iraupena izango du Lazkaotarraren bigarren film laburrak, nigandik film laburrak. Tartean, esango nuke, 2 urte buruan bueltaka ibili den momentu hori, lan amaitu eta jendearen aurrean, jendartean orkestearena, heldu dela. Ez dakit, badu Imanol González Gurrutxagak antxietate puntu bat, datorren aste artea iristeko, arratsaldean Imanol. Arratsaldean. Antxitate asko ez, baina urduritasuna pixka bai. Horrelako lan baten atzean izaten da, lan asko aipatzen dugu ez, gaina film laburrek badute hori, laburrak direla, baina labur egiteko gauza asko egin bar dira, luze izaten dira proiektu horiek, eta batean helmuga ikustea, dagoeneko iristen dela ikuste horrek, antxitatea ez dakit, baina gogo bizia bai ez, piztuko zuen zugan. Bai, eta ikuseta egoerak ez diala inoiz, baino hobeak ez, koronavirus kontu honekin, izango da nire lehenengo zinebia, eta ez disfrutatuko berdin beste urtetan bezala, baina bai.
bueno, gozatuko duzu modu batera edo bestera. Bueno, ez usteko talka zure lehen film laburra izan zen, bertan suizidioa, harreman familiarren inguruko osnarketa edo egin zenuen, Jose Ramon Soroiz eta Itziber Garmendia, protagonista. Bertan gogoan dut, Josean Bengoetxea ere, hortxe izan zela. Baina Soroiz Garmendia binomi hori errepikatu duzu, nigandiken. Ez dakit, imaginatzen ote duzun, film labur bat, Pinpix eta Itziber gabe. Esango nuke baietz, oaingoz bai behintzat, baina egia da, ez usteko talke idatzi nunen, enukela inungo aktorei burun, bakarrik Itziber, hori bai izan detela beti oso presente, eta oaingon bai izan da, sartu ditut bi hauek nahita. Gidoia lehenengo bertsiotia garbi neuken beraik nahi nula izatea, eta hortik despegatzeare askotan pena ematen du, baina beharreko kontua da, bada. Badauka, nigandikek ere harreman familiarretik, seniden arteko gatazkatatik, edo? Bai, guain pixkat barruago juten da gai horrekin. Zusteko dalkan adibidez izan zen, kortu bat bi pertsonaian artekoa, familiak ez zeuken hainbesteko garrantzia, baizik eta zen, egoera hortan bi pertsonaia horiek gertatzen zitzaiena. Kasu honetan bai, familiak indar handigo bat hartu du, eta kasu honetan baita, hirukotea osatu dut familia barnea eta familia buruz ez egiteko. Orduan bai, eta gaina batez hori, guaingontan bai dijoa gehien bat zuzenduta jende helduari eta horrekin inguratzen ditun gatazkai. Ikusi egingo dugu. Eta zer du hirukotea? Hirukotea osatzen dute, guain hartu aipatu ditugun bi hauek, Soroiz eta Itziber, eta Elena Irureta da hirugarrengoa. Bigarren film laburra du Imanol González Burrutxagak, baina haze irukoa osatu den inguruan. Oxe, esan behar nuen, zu mutur finekoa zea, Ni beti gelditu naiz Martinen. Martin netzako beti izan da hirukotea. Hurrengoa izango da Iban Garate, eta hurrengoa ja, ez dakit. Ez dakit zergatik, baina konturatzen garenerako, egunero Iban Garate ipatzen dugu saio honetan. Ekarri beharko dugu, edo sartu beharko da bigarren kafera. Nik uste dut Iban Garate, gonbidatu beharko dugula. Lehengoan, Goiurik esan zuen, hau ez dakit Ibani kontatu edo, ez? Kontatu jazu. Ez, baina, Jordi Hurtado euskalduna dela, esaten du Goiurik. Beira, Euskal Jordi Hurtado da. Iban Garate azkeneko 10 urtetan. Igual no, Egia da, 30 ondo murgilduta ere, bikain mantentzen dela Iban, eta Kutisa oso ondo zaintzen duela, Zala oso ondo zaintzen duela. Baina gaur Martinen segida horrekin ere, luzatu beharko diogu, Iban Garateri elkarrezketak erpina askotatik gauzatzeko aukera badago. Bai, zalantzari gabe. Tarteka entzule badugu, beraz, arratsalderen batean egin dezala bisita estudiora, eta konta dizagula, telebizatik aratago ere ze saltxatan ibilidan azken hilabete hauetan. Bueno, Imanol, Garateri botako diogu hori ere, baina Elena Irureta izan duzu irukori osatzen, momentu hontan, zen momentu gozoan den Elena Irureta aktore lanetan, nolakoa izan da? Jose Ramonekin eta Aitziberrekin bai, Elenarekin ere lan egitea? Izan da hirukotea osatzea gehien bat. Biakin lehenagotik lan egin da neuken, eta oso, sarrera oso naturala izan da. Ez da, betianik ezagutzen dian aktoreak dira, beti askotan lan izan dute, eta dauket, anekdota berezi bat rodaje hortakoa, eta da, aginela, Elena Irureta dauke estena oso garrantzitsu bat kortoan, eta hori saiatzen aginela dala bazkari bat, moldatu zuten elkarrizta guztia komediara, kontekstu komedia batea. Eta ni bertan neola, hasieran izan zen, agutzeko izuet, gero seriengo deu, baina grabatzen eginela beti nuken burun komedia kontekstuei. Eta ja pixkat azten ju naiz, eta ja eskerrak ja azuetela komedia kontekstu hori, baina bai, hone pixkat resumitzen do ez, behaiekin lan eitea zer dan, azken finen die 3 pertsona betianik lan indutenak, Aitziber beraiekin formatu zala ez, aktoren mundu hontan, eta da placer bat berai lan egiten ikustea, eta azken finen, behaiek gidoiak eman eta lan egiten ustea. Beno, nigandik laburrari buruz ari gara, gora eta bera, labur batek badu hori, laburra dela eta trailerra ere, labur xamarra dela, baina hori ekarri dugu eta ikusiko dugu.
Gaur goizan erretik pasa naiz. De hasi dia 3. pisua egiten. Zati sartu zaizu etxearekiko obsesioa guan. Zure izena ikusi dut, Iñigo Wow. Asensio. Ez que gu pelota iten diogu noiz behinka. Hori esan ez ziteken zerbait zen. Ira! Imanol, labur baino hortxe dago gakoa, orain ezkara hemen disimulan ibiliko, nik film laburra ikusi dut, eta benetan gomendatzen, dizuet. Zergatik sartu zaizu orain horrelako obsesioa etxearekin. Esaldi horren erekitako filma dela esan daiteke. Bai, egia etxeak gauza asko eta errepresentatzen ditula kortonen barrun, bai historian bertan eta bai historiotik kanpo, ez? Bueno, azken finen etxe hori da nire familia etxea, nire aiton amonak, bueno, gehiago amonan familiak familian etxea, eta bertan jaio eta sortu zianak, eta betidanik okiet gogoa, ez? Etxe horri buruzko film labur bat iteko, eta batez horrek inguratzen ditun gatazka ezberdinak ezberdinei buruz hitz egiteko. Eta, bueno, pixkat, ez dakit, spoiler asko ekin gabe, baino hitz egiten du hori, oroitzapenei buruz, hitz egiten du baita memoriari buruz. Ni betidanik esan izan dut, Loreak dela betidanik gustatu zaiten pelikula, bai Euskal Herri mailan da Euskal Herritik kanpo, eta bai pixkat heltzen dula Loreak planteatzen duen tesi horretik, ez? Baina kontua ez da hainbeste oroituko gaituzten edo ez, baizik eta nola oroituko gaituzten, ez? Eta nik uste kasu hortan zarren inguru hortan hitzein beharreko kontu bat dela. Imanol, zer aldatu da lehen film laburretik ona? Ez usteko talkatik nigandikera? Pixkat honi helduta, zuzteko talka izan zen, kontu bat oso pertsonan enuna, gaia bea nahiko arrotza zaiten, baina bai gustatzen zaiten eriotzaren ingurun hausnarketa bat sortzea, eta guain gontan bai junaiz, historia eta gaiakiko gertuago, eta nik uste hori izango litzakela, banatzen dituen kontuak, guain gontan bai junaizela barrurago, eta saiatu naizela hori kontu pertsonalago bat kontatzen. Bueno, hor tartean aipatu ditugu aktoreak, alderdi teknikoan ere, beste modu batera inguratu zarela esan daiteke, beste baliabide batzukin ere egindako filma dela, eta kasu beste heldutasun batekin ere gaztea zara, baina 2 urtek, 22 edo 3 urteko zuzendari batengan eragin handia dute, ezta? Bai, enuk esango ja heldutasun bate egitsi nahi zenik, baina egia da, guain dela 2 urte guandik, karreran neola guandik, eta ez usteko talka ingenun medio oso gutxikin, inguruko jendeakin eta egia esan, Aitziber eta Jose Ramonen laguntza hondikin, eta guain gontan bai izan da, sendotasun handiago bat struktura aldetik. Eukidegu ekipo handiago bat, eukidegu diru aita handiago bat, Eusko Jaurlaritzan diru laguntza lortu genuen, eta horrek albidetu izan zuen, faktura baita handiago izatea eta sendotasun handiago bat ematea. Bai, aktore aldetik, lehenago baita kontatzen dituen aktore batzuk eukita, baina ekipo aldetik bai, beste sendotasun bat eukitzagatik. Bai, ze bada garaia, ez da? Laburmetraiak ere behar duten atentzio ekonomikoa ere, izatea, ez da? Ze bada industria, ikusentzunezkoaren eta zinearen barruan ere, badute beraien tokia, eta orduan, eta mugikortasun gehiago izaten dute bestelako jaialdietan. Zinebiz aparte, beste jaialdi batzuetan ere aurkeztu duzue? Bai, aurkeztu bai, baina guandik berririk ez. Guain gontan bai, berririk ez daukeula. Eta hori, guaingoz saiatuko gara gehiago eta bialtzen, eta hemendik kanpoare, ikusita baita jaialdi asko bertan bera gelditzen nahi diela, eta asko baita plataforma digitaleta mugitzen nahi diela, ikusi beharko litzeke, aurtengoa benetan urte ona izan den film labur bat ateratzeko edo ez. Imanol, txoritxo batek esan digu film luze baterako gidoiarekin bueltaka zabiltzala. Hoi izango da aurrengo urratsa edo aurrengo proiektua? Ez dakit, egia esan, film luze horrekin damakit lanen ja 4 bat urte, eta, euki ditut momentu batzuk lan asko iteko eta beste batzuk lasai joteko,
baina bai gustatuko litzaiake horri heltzea berriro eta bueno, ez dakit hurrengo urten, baina hemendik urte gutxita behintzat bai prestaratzen hastea eta ja hori Eusko Jaurlaritza dirulaguntzak eskatu eta grabatzen hastea. Imanol, den ezin da kontatu, baina inguruan izan duzun lantalde hortan, lantalde teknikoa, argazki zuzendariak, denetarik eta denak maila handikoak, izan duzu musika osatzeko ere nahiko kolaborazio berezia. Ez dakit hau konta daiteken edo spoiler bat egitea den. Zer? Musikan ere izan duzula kolaborazio berezi bat, eta filma borobiltzen duen kantu bat ere badagoela. Bai, egia da, film labur honetan enula musika banda sonorarik burun, eta bai pentsatzen nuen bukaeran abestitxo bat sartzea. Eta horri buelta asko eman izkion, eta azkenen erabaki nuen Olatz Salvadorrek itea musika. Egia da, korapilatzen asko gustatu zeintzela betidanik, eta bai gordetzezun film laburrak kontatu nahi edo transmititu nahi zuen sensazio hori, ez? Eta bai, behakin kontaktatu genuen, eta egia esan lan oso fina intzugun. Hori, filmaren bukaren. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz. Imanol González Gurrutxagak, 23 urterekin, Zinebin, Bertoko Begiradak saioaren film laburren atalean estreinatuko du Nigandik. Datorren asteartean arratsaldeko 7:00 izango da hori, nolakoa espero duzu, Imanol, ze Zinebi bada plataforma potolo bat, film labur bat estreinatzeko, esan duzu, akaso ezin gozatu nahi zenuken bezala, esaterako, gurasoek Lazkaotik ezingo dutelako akaso Bilbora hurbildu, Lagun, Senide eta bestelakoak, beraz, gazi gozoa izango da, neurri batean ezin talde guztia bertan elkartu eta bar. Bai, eta gehien bat hori, nik adibidez aukera eukiko dut berta juteko, ez dut ezagutzen jaialdea gertutik eta bai ezagutu nahiko nuke eta beraiek ematen diate justifikante bat, Lazkaotik mugitzeko, baina egia da pena asko ematen ditela, pena handia, bai familiarrek, bai ekipo teknikoak ezin ikusi izana, zine pantalla batean. Ze etorkizun batean igual streaming plataforma baten albidetzen baldin bada, ez da berdina esperientzia eta niri behintzet ematen dit gogo hori zeatan ikusteko zinetan. Lazkaoko Areria aretoan estrenatu zenuten, ez usteko talka, honentzat ere alako planik bazen, baina pandemia zori gaitzeko honek hori ere ez dakit airean utzi dute duen. Bai, Lazkao semaforo gorrian jarri zuten, jarri zan, eta horrek baita bideratu zuen, Lazkauko zinea istea urtarri arte, eta ekitaldi guztiak atzeratu behar izan zian, eta pixka gehiago etxe marko dugu, ez badin badegu honek bukatzen. Beno, gure saretan elkarbanatu dugu, aipatu dugu Nigandik filmaren trailer hori, Bilbotar zaretenok edo eta Bilbon egoteko aukera duzuenok, ze hor ere, badakigu aginduak nahiko kontrasankorrak direla, alegia, irian baldin mazaude, orduan joan zaitezke, irira nola iritsitaren baliatuta edo, beraz... Eta Euskalo zer pasa daiteken bitarte honetan, egun hauetan. Sorpresa, inguratuta bizi garata. Hemen digaztea da bitartean, edo zer gertaliteke, baina antzareten ontzako behintzat, gure gonbitea, badirelako, ez bakarrik Nigandik, film laburren tarte hortan, atal hortan badaudelako benetan merezi duten bat proiektu, eta atzean Euskal Zinemagile, Euskal Zinema Industriaren lan handiare badagoelako, eta hori babesu eta gozatzeko ordu ere badugulako. Imanol González Gurrutxaga, mila esker, eta, etxe hontan etxeko ere bazarenez, hartuko ditugu aitzaki gehiago, beste filmen bat aipatzeko, kritikatzeko, zineari buruz hitz egiteko, edo zure proiektuen inguruan aritzeko. Ni azalduko naiz. Imanol, da gozatu aste artean. Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue,
Eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basarteko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, haserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, hasierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo, hasierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Ni zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esaten zen. Eta irakasleak, esaten zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena, aian. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan, goitzeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Batean Nazio Batuen Erakundeak azaroaren 10 den hau, bakearen eta garapenerako zientziaren munduko eguna bezala izendatu zuten. Aurrerapen zientifikoek etorkizun iraunkorra eraikitzeko ekonomia, gizarte eta ingurumen erronka berriei irtenbideak aurkitzeko aukera ematen digute eta. Zientziak bakea eraikitzeko eginkizuna ere badu, beraz, garapen iraunkorra lortzeko nazioarteko lankidetza sustatuz. Zientzia gizartera hurbiltzea ezinbestekoa da. Gizabanakoek beharrezko ezagutzak izan ditzaten, eta horrela beren aukera profesionalak, pertsonalak eta politikoak aukeratu ditzaten. Horrez gain, herritarrak ikerketa mundu zirraragarria erakartzeko ere balio du egun honek. UNESCO da egun honetan ekintza desberdinak gizarteratzeko ahaleginak egiten duen erakundea. Everybody's happy now, the good things here to stay. Please let it stay. There's a million mouths to feed, but I've got... Entzuten ari garen kanta, I Saved the World Today, nazioartean ezaguna den Annie Lennox abeslari eskoziarraren abestia dugu. 1970ko hamarkadaren amaieran hasi zuen bere ibilbidea The Tourist ekin, David A. Stewart lankidearekin eta beste kide batzuekin batera. Urteak geroago, Stewartekin aliatu zen Eurythmics sortzeko. 1980ko hamarkadan musika bikote bikainenetarikoa askok oso ezagun duzuena. Lennox aktivista politiko eta soziala izan zen, kantari ibilbideaz gain, Afrikarako ongintza lanetan eta iesaren kontzientziazioan oinarritutako kanpainak ere abiaratu zituen. Gaur mundua salbatu dut, dio kanta honek, 1989an plazaratutakoa, eta Tzipi Livni, Israelgo atzerri ministroaren 2009ko hauteskunde kanpainan erabiltzeko aleginak egin zituzten eta Lennox kontra azaldu zen. Beraz, bea ere baditu oso garbi zenbait gauza zientziak dituen moduan. Letrak zera dio, 1.000.000 aho daude likatzeko, eta behar dudan guztia daukat, arnasa hartzen ari naiz. Eta barruan min ematen duen gauza bat dago, baina dena ezkutatzeko daukat. Samina dut. Ei, gaur mundua salbatu dut. Denak pozik daude orain. Gauza txarrak desagertu egin dira, eta denak pozik daude orain. Gauza honak hemen daude geratzeko. Mesedez, geratzen utzi. Everybody's happy now, the bad things gone away.
everybody's happy now. The good things here to stay. Please let it stay. Hey, hey, I saved the world today. Everybody's happy now. The bad things gone away. Everybody's happy now. The good things here to stay. Please let it. Ooh, let Badakitze gaurko egunez Rolling Stone aldizkariaren lehen alea kaleratu zutela. Eta badakitze lortzen ale hartan lehenengo azala. Nik bai. Ai, zu badakizu, Goiuri. Ai, Uste baiet. Txoin. Zurtet iaz pista bat. 50 urte uste esan dudala, ez? 50 besan dezu, 50 Elvis Presley. Ez. Esango dut? Eske datarekin zalantzak sortu zaizkit oraintxe, baina gaurko egunet izan zela ziur daukat. Goiuri zuko oran duzu? John Lennon izan zen? Bai. Ia bederatzion eta 77 izan zen. Duela 50 bat urte esan nahi nuen, bai. Jan Wennerrek publikatu zuen, kaleratu zuen lehen ale hori, eta John Lennon izan zen azalean. Eta noski pentsatuko duzu, John Lennonen abestiat jarriko duzu, eta noski bakiari buruzari garela badakigu zein jarriko duzun. Jarriko, jakinez. Muddy Watersen Rolling Stone kantua jarriko du, hortan inspiratuta Jan Wenner izan zelako aldizkari aski ezagun honi izena eman zion. Well, I wish. Eta besti hau bai da 1950 urtekoa. In a deep blue sea, I would have all you good-looking women fishing after me, showing up after me, showing up after me. Hold on, showing up. I went to my baby's house and I sat down on her step. She said, "Come on in now, buddy, you know my husband just not left. Showing up just not left. Showing up just not left. Oh Lord, oh well, oh well." Ba horrela, blues koloreko kantu soil honekin pixkanaka agurtzen joan beharra daukagu. Egunen batean hitz egin beharko dugu bluesaren jatorriaz. Oso interesgarria baita, ni oso blues zalea naiz. Egunen batean. Lehengoan ikusinen artikulo bat, bluesaren tematikari buruz, eta bazen pixkat Juan Ignacio Artxuaga, Zen, pixkat Juan Ignacio Artxuaga. Desbitikatzea xamarra. Ba, bidali bat. Bai. Sartu ez dezala. Ez. Guazen alde bat. Ziur ondo zoazela, baino bai zuen tematikari buruz eta, bluesaren hasiera ark, ez dugu hemen spoilerrik egingo. Eta biharko saioan musika zariko gara noski, baina ez edo nosotaz. Asgartzeko hasieren bilekin egongo gara eta. Bueltatzekoak ziren, bueltatzeko bidean dira, estudioan murgiltzear daude, baina 2020 urte hau, pixkatola gurutatu zaie, 13 urte ziren agur esan zutenetik, eta ez da ginik 13 zenbaki horrekin. Zenbaki hori aukeratzea, Hogeia da nik uste duain sorte txarrekoa, ez? Beno, bigarren kafean Muddy Watersen Rolling Stone kantu honekin gaur 1977an gaurko egunez Jan Wennerrek publikatu zuen Muddy Watersen kantutik inspiratutako aldizkari musikal ezaguna.
Rolling Stone. Eta guk, Watersen Rolling Stone kantu honekin, agurtu egingo zaituztegu mila esker, eta bihar arte, Maitena, jo. Datorren astera arte... Datorren aste artean Goiuri adibidez gurekin izango daia. Espero baiet. Agur. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.